pero sois buenos y hoy os vais a estrenar. Zer norako inbidia, hori bai frontoia doragarria. Nik ere nahiko nuke horrelako bat, ala nuke. Ai ama, zer kantitate dirua, etortze segun burura. Zenbaki hori irakurrita, zerura. Baina, bueno, gai hau desagun. Izan ere, hainbat kontu batzu dauzkagu. Az gaitezen, argitzori agurra eginez, gaurko eguna beteko zaigu abenturez. Baina oratu zaitezte, euskarak ona ekarri zaituztera, eta gaur horregatik egiten dio gomenaldia. Ongi pasaz ezik, gurasmoen artean. Euskari euste da, gelan eta kalean. Horregatik argitxo, udaldi honetan nahi du mintxo gaitezen euskera ederrean. Te olvidas de que tenemos forasteros, si es que no te entra nada ni saca bética. Bueno, ya os lo cuento yo, que aunque parezca que no, domino el castellano. Además de pasárnoslo bien, entre nuestros objetivos está la perra no solo en las calles de Tudela, ya que es importante que se mantenga en la ribera. Agurera ore, abitzo maitea, Susana gure gita. Eta lagileak diren, baina gelatik kanpo. Ez dira lore erderaz beti, baizik ez dakite. Ez aiguzu argitxo, nola bizireke, hiri erdaldun batean, euskara dun gabe, familia eta lagunak. Erdaldun baitare, tutera ez da, euskara bat ere. Arrazoia zaizu kontatzen lagunak, baina gauzak egitea ematen dutena. Gutxi zainik badirare, tuteran baitare, euskaldunak sentitzen direna. Gura basonenak asmoa euskera mantentzea, eta gu gizera matea izan zen. Gogoratu zaitezten eskamotio, euskera da euskaldunak egiten gaituena, eta gure eskuetan dago herriberan mantentzea. Gora argitxo! Baizue, ez duzue usain arraro bat somatzi. Baita joatzen dut. Agian pasilloetatik, aretoa bilatzen, mari bikartu eta urnarketa fitza idazte. Betetazue, gogoak dizkiotela aizue, urte bat itzoiten pasadu dara, eta pila kargatuta ditu dara. Urtero berdina gertatzen da. Nik eraso, berakil, baino gaur historia aldatuko da. Gaur berak, alferrik lan egin. Beste deitu eta ni nola zagindu. Aurten ere, onatorri, zer gertatuko den jakinez. Berak eraso eta nik buragin. Eta azkenean, arraina jatera pilpil. Aunque parezca que no soy el ángel de clase, comparada con esta, que se pasa en clase. Sí, esto es lo que hago yo en clase, pero eso sí, saco ceros con clase. Araña jan aurretik, zargune ederra prestatu diogu irakasleei. Beraz az gaitezen, izan ere, beraiei ez diogu heldu. Empecemos por la grande.
Y ella bien lo sabe, que repite como directora, qué glamour que tiene ahora. Pero dejémosla a ella, que como bien todo el mundo sabe, bastante tiene con llegar a casa y comerse una buena paella. Neska, arginerekin sartu garrean, irakasleekin sartu beharko zinateke, azkenean beraie dira, gure ikasle maitiei zeroa jartzen dizkietena. Az gaitezen ba, zer esan gure Jon Potzoloaz. Prestakizunetan bajartuta, nola gustatzen zaion, oean egotea. Gurekin arro-arro, gurasoekin berriz, akabo esatean, bea etortzen zaigu burura, ikastolako geletan hartzen du abiadura, hainbeste teoriarekin errematar garaiera bueltatzen gara, eta gutxinaka konkistatzen dugu guk bera. Zer nolako enbidia, Oiana eta Ainoa daukatena. Hasieran Maider, neska eta mutia ekarri zituen mundura, eta gero Oiana jarraitu zuen bi neskarekin. Gero, bukatzeko gure Ainoa, neska bakarra ekarri zuela, gehiago etorriko aldira. Eta Molika, ez zara konturatzen, beti ingelesez eta azkarregi, ez dakigun ondik hartu zure hitzen esan nahiei. Eta Maialen, zer nolako zuertea izan duzun Maialen, azkenengoa etorrita, jornada erdian jarrita. Normala egiten zaigu, hainbeste aguantatzen gaituzunez etxera bueltatu beharra daukazu. Eta zu Asier, ez zara konturatzen, txiribitola jotzen duzun bakoitzean, belarriak lehetzen zaizkugula. Aizue, baina irakasleak ez dira protagonista bakarrak. Gurasoak ere daude. Empecemos por los que me dieron la vida. Me parece muy mal, Carlos, con lo bien que cocinas, que no le hagas la comida hasta bonita y castola. Y a la mujer más importante de mi vida, sería de buen gusto que nos trajeses las napolitanas recién hechas por las mañanitas. Zer esan zutaz, aita, hemen ikastolan zaudela, baina ez du gustokoa, zerbait gertatzen, Susanerako lehenengo enteratzen dira. Eta nire ama Potzoloa, hemen egin zuela, baina falta motatzen dizu, aita bronka botatzea. Eta nirea, parrandan eta ezagutu zirela, nor jakingo du gabartan gertatu zena. Berdina dio egunero, nola jasotzeko, kaka jango zaitu honez gero. Aita lotia eta nahiko lentzero, baina bera bezain lan ez du egiten gero. Ahí están los míos, que no me olvido. ¿Sabes ese dicho de que una murchante vino por el vino que vino? Tenemos el ejemplo perfecto, que mi madre desde un vino y conocía al murchantino. Y después está mi padre, que a este paso cuida más a los conejos que a los familiares. Ia burua, esan dago gogoratzen, bakalau bat dagoela itxoiten, azkenean biok ateratzen gara irabazten. Arrazi daukazu, gauzak aldatu dira, bakera sinatu dezakegu, ezta? Ba, sinatu dezakegun. Bueno, va, que se nos enfría. Buenas tardes, a ver qué tal termina el día. Me da pena decir esto, pero ha llegado el momento de despedir este paloteao que en el 2000 dio comienzo.